Bideo honetan agertuko dizkizudan kontzeptuak oinarrizkoak dira gaia behar bezala ulertzeko. Izan ere, energiaren erabileraren aplikazioak eta mugak materiaren ezaugarrietatik ateratako ondorio logikoak dira. Gaur egun, azterketa kronologikoak alde batera utzita, materia osatzen duten partikulei energiak nola eragiten dien jakin dezakegu. Eta beraz, haren propietateak eta bera bitarteko berotasuna nola transmititzen den ulertu ere bai. Saskibaloi jokalaria saskibaloian ari denean lanean ari da. Aitor, ordea, saskibaloian jolasten ari denean ez da lanean ari. Bizitza ez dela justua ala jaina. Nerea mezularia da eta txirrinduaren gainean doanean lanean ari da. Aitor ordea txirrinduaren gainean doanean ez da lanean ari. Horra hor beste injustizia bat. Irakaslea Aitorren ariketak irakurtzen ari denean lana egiten ari da. Aitor ariketak egiten ari denean lana egiten ari da. Beraz, biak gauza bera egiten ari dira, lana, alegia. Kasu honetan, justua da. Fizikak gauza bat esaten du. Lana, indarra eta desplazamendua biderkatuz lortzen da. Hau da, lan bat egiteko bi gauza elkartu behar dira, indarra eta mugimendua. Bai zazkibaloi jokalariak, bai postariak, bai aitorrek, hankekin indarra egiten dute gorputza mugitzeko. Beraz, lan egiten dute. Irakasleak irakurtzen eta aitorrek ikasten, ez dute indarrik egiten eta ez dira leku zaldatzen. Beraz, ez dute lanik egiten.